Teoria begiratzen jarrita, orain egin behar dugu gure kasaren historian lehenengo aldiz, entzun ondo zer egitera bazen, Antxonek irakurri behar dizue, estatuko aldizkari ofiziala. Aspaldiko parte. Hau da, gauza bat oso importantea dena berez. Baina, estatuko aldizkari ofizialean idatzita dauden gauza batzuk, benetan dira entzuteko modukoak, Antxon. Lagur pentso bat, prestatuta. Esaterako, 14/2014 legearen 183.2 artikuluak dio, kapitaina behartuta dagoela arriskuan dauden bizitzei laguntzera. Hau betetzen da, Mediterranean? Izaskun? Betetzen da aldanien, eta ikusten duzu batzutan betetzen da nien atzetik zigorra datozela. Hori da arazoa. Berez, araua eta legea behar lukena, hori da, zigor izatera pasatzen. Hori da, eta hori ikusten dauen arazoa da, eta horrez hitz egiten egoen bezala, alde batetik da erreskateak egiteko baimena eman edo ez, eta beste alde batetik da gobernue daukien akordu ezberdinak behin erreskatatutako jente hori porturatzeko. Eta hor dago arazoa handiena. Arazoa ez da hainbeste erreskatatzea edo ez. Arazoa da portuek, herrialde ezberdinak ez dauela nahi jente hori beraien portuetara joatie. Eta hor dago arazoa. Gehiago esango dugu, Nazio Batuen 1982ko itsas konstituzioak dio. Nazio batek bere banderapean dauden ontzien kapitainak itsasoan arriskuan dauden pertsonai laguntza ematera derrigortu beharko ditu. Laguntza ematera derrigortu. Alegia, itsasoan uretan noraezea malimatoz, zure itsasontzian hartu, baina suposatzen dugu horrekin ez dela behin ere nahikoa. Alegia, noizbait porturatzeak iritsi beharko duela, ezta? Eta beti ere ari gara Nazio Batuen itsas konstituzioari buruz. Hor dago arazoa. Ikusten duzu, derrigortuta dauz, baina gero ez ditu inor nahi beraien portuetan. Adibidez, oso mediatikoak bihurtu ziren Karola Raketeren kasua batetik. Antzeko zerbait gertatu zen, Laguntzera joan, ez da? Hori da, bai, eta Open Arsekin iguala gertatu zen. Eta Oskar Camps ere, bere izena ere bolo-bolo entzunda, ez da, medioetan. Erreskatatzera joan, pertsonak salbatzeari ekin, eta gero justiziarekin ari dira oraindik ere arazoak izan. Arazoekin. Baina horreiti da, ulert dezazuen, guk egindako erreskatea Open Arsekin batera, egin gauen, beraie beste erreskate bat egin zauen bebai. Biok lortu gen porturatzea, eta momentu honetan ez daukau ez, beraiek ez guk inungo arazorik. Zergaitik, porturatzeko baimen hori geneukalako. Eta horretan zeinek auki dugu izugarrizko indarra, Eusko Jaurlaritzak. Olako errazta. Azaltzeko, zuek iratxe laguntzera joan zareten horretan, edo joan aurretik, beldurri sentitu duzue? Horrelako legedia eta zigor kasuak tarteko? Zentzu horretan ez, igual guibili garelako lehorrean ez, Irlan, eta hor berez legalki, gobernuak ere delegatzen du gobernuz kanpoko erakundeetan lan hau, eta listo, legalitate partetik ez dago arazorik. Egia da refuxiatuen krisia informatiboen agendetako lehen lerroan ikusi dugula oraintxur arte. Apur bat akaso asuntoa epeldu egin da edo guk bentsat sensazio hori daukagu, Pello. Zesan nahi du horrek, ja ez dela krisia nabarmena edo ez diogula guk hainbeste jaramon egiten? Nik uste dut, ez dela agertzen notiziak honen inguruen, ez delako interesatzen. Inkluso kriminalizatu egin dute naiz behorriri, errefusiatuari, ona etorteatik kriminalizatu. Eta gauri ere bai laguntza emateatik, ez da? Eta etxeko interesatzen tema honetaz berbaitea. Eta gauza bat esango dizut. Han txio zen, argazki bat ezin da atera. Han bialian, ez da? Telefonoa atera, neuri pasautxaten, telefonoa atera deitzeko hango gure laguneri. Hartu ur botila batzukin etorren ez da hartu, han ez dauelako urik. Eta ikusi oztain telefonoz, eta ensegiran deiak. Ezin jozu telefonoa erabili, argazkiek eta alaten, eta auta bestea. Dago izugarrizko interesa, hango egoeria ez komunikaiteko, jentiak ez jakiteko. Eta horregatik dago nahiko aparte basuan hori, ez da? Eta ara jute zara, eta uleak puntan ipitizatzu ikusten hango egoeria, ez da? Jentia paseuan, denporiari etxoiten, familiak osoak, oain izugarrizko euriak indute, kampamentuak zebarik, goiko lona barik, eta
ez dago eskubiderik, eozin pertsonak ikusten dau eta, ostras, hau zer dokau, hau ze gerratan bizi gara. Eta hori ezin da onartu, hori ez da egura irakustea kanpoan eta horregatik nire ustez isiltasuna dago, interesaiten da isiltasuna. Eta gainera informazio batzuk faltsuak izan dira. Errefuxiatuan inguruan, delituak mordoa betetzen dutela eta hau eta bestia. Nun demostratzen da, hori. Por ejemplo, orain 3 urte edo kolonian, Alemanian, urtarrilan lehenengo egunean, hor salatu zuten biolazio mordo batzuk, agresio sexualak egon zirela, eta izan zirela refusiatu batzuk taldetan edo. Ba, demostratu da, etziala, baina demostrauta gero, ez dute medioak esan, konfundio ingina. Lehen da bizi bai zalaparta. Zalaparta bai, baina hor gelditzen da. Hor gelditzen denak isilik. Eta, kontxo, zertaraino aiaikin ari gara, ez da? Zertaraino.